kontua poeta ere izan zela, eta poeta ez nola nahikoa gainera, ez? Kontua hemen pixka gertatzen dela, ba, narziskuma dira beste idazle eta kritikari batek esan zuen, ez? Ba, bere figura, bere personaia ba, oso ezaguna dela, baina kaso bere obra ez dela hain irakurria, ez? Zene, bere personaren gainean egin izan dira literatura egin izan da, egin izan dira novelak, egin izan dira dokumentalak, egin izan dira hainbat gauza, ez? Nolabait mitoak edo personaiak gaindituko balu bezala obra, ez? Eta interes gehiago piztuko balu ba, bere personak, bere obrak baino gehiago, ez? Baina poeta bezala ere ez zen izan maingua, esan nahi dute, bueno, poesia katalanaren historiara pasada bere meritingoatik, meritu propioengatik, eh? Eta ez bakarrik bere poesiaren balio historikoagatik nolabait, baizik eta, bueno, lirika katalanaren berritzaile bezala, hartzen delako Ferrate. Eta, bueno, gaur egunean 21. mende hasi hontan ere, ba, erabat bizi dagoen tradizio baten abia puntutzat hartzen delako, ez? Nolabait da tradizio poetiko garaikidearen hasieratzat jotzen dute Ferrateren obra.